Bueno, para mí es un placer. Lo que pasa que Niretzat plazera da. Beatriz entzun ostean oso zaila da berak esandakoak gainditzea, berak laburpen bat partekatu digu eta oso zaila da hori baino beto egitea. Nik uste dut, prestatuta dudanarekin, zerbait esango dudala. Zaiatuko naiz, alik eta modurik atseginean egitea. Berak listoia oso altu jarri duen arren. Hasiko naiz hitz batekin. Eskerrik asko guztioi. Partekatu duzuen guztia eta lagundu duzuen guztian oso garrantzitsua da. Oso erraza izango balitz, ziurazki konponduta egongo litzateke, baina ikusiko dugu gai garen denon artean hobetzen joateko hain mundu konplexua. Hala, itxiera honetan gustatuko litzaidake zoriontzea. Zorionak apustua egiteagatik abianen alde. Hala, entitate asko daude atxikita proiektu honetara eta zoriondu nahi zaituztet. Badago hitz bat laburbiltzen duena gertatu dena, partekatzea esperientziak, ilusioak, ideiak, pasioak eta Beatrizek esan du. Pasioa! ditu eta aldatu egingo dira. Aukera berrien aurrean gaude. Eta hezkuntzako eta lankidetzako etorkizuneko euskal legeetan aldaketak egingo dira. Nos encontramos cara a un futuro. Etorkizunean, panorama ziurgabea izango da, konplikatua izango da. Hezkuntza erronkak areagotuko dira eta lagunduko digute realitatea eraldatzen. Eta bai, leiho berria irekitzen zaigu, abagune leiho bat. Aldaketa momentu batean gaude, legeak onetsiko dira parlamentuan, Eusko Legebiltzarrean, ahalik eta lasterren espero dugu, bai hezkuntza legea, bai lankidetza legea, eta lege horiek lagundu behar digute gizartea eraldatzen. Eta uste dugu badagoela abagune espazio bat, egoera honen aurrean, ziurgabetasunaren eta krisialdiaren aurrean. Izan ere uste dugu, aukera dugula, kontuan hartuta, gobernuaren egitura dela eta berdintasun justizia eta gizarte politika sailean zeharkako ikuspegia izatea. Hau da, hori daukagu, ikuspegi zabala daukagu, premien eta kezken inguruan, gizartearen kezken inguruan, eta hezkuntzaren lankidetzarekin nik uste dut tresna ona dugula aurrera egiteko. Bultzada esparru bat daukagu, garapen jasangarrirako helburuak sustatzeko eta 2030 agenda sustatzeko. Eta nik uste dut, abagune leiho horrek lagundu behar digula batera sustatzen herritargo hori, herritargo kontzientea, kritikoa, prestatua, gaitua, mobilizatuko dena mundua eraldatzeko, eskubideen mundu bat izan daitezen pertsona guztientzat, etorkizun jasangarriarekin planeta osoarentzat. Beatrizek esan du, soilik lau geratu beharko liratekeela eta besteak lokartu beharko liratekeela, hobetu alizateko mundua. Baina, nik uste dut hori ez dela konponbidea eta guk, gure parterik onena eman behar dugula. Jardunaldi honetan, aukera izan dugu, proposamen asko partekatzeko eta ekarpenak egin ahal izateko gizarte eraldaketarako. Hala, bizikidetzarako hezkuntza bat jorratu dugu, berdintasunerako hezkuntza eta gatazkak kudeatzeko hezkuntza bat. Eta animatzen zaituztegu apustua egiten jarrai dezazuen hezkuntzaren alde, hezkuntza zentroen alde eta horrelako espazioen alde. Animatzen zaituztegu, uste dugulako beharrezkoa dela gurekin egotea lan egiten jarraitu ahal izateko. Eta animatzen zaituztegu egiten duzuen guztia komunikatzera, bizitza eraldatzeko. Hurbil dauden pertsonen bizitzak eta urrun dauden pertsonen bizitzak eraldatzeko. Hala, abianek aldaketak planteatzen ditu. Hezkuntzaren begirada honetan, gure jardunbideetan, pertsonetan eta erakundeetan. Eta horien helburua da errealitatea eraldatzea, eta nik uste du zalantzarik gabe oraindik ere egokiak direla. Hala, Ukrainaren inbasioa eta balioen krisi humanitarioa jasatzen ari garelako Europan. Gauzak egiteko moduaren garrantziaz jabetzen ari gara. Elkarren mendekotasunaz jabetzen gara eta eskubideen ikuspegia indartzeko ere balio du. Hala, protagonista izango den herritartasuna errealitate bihur dezakegu. Gizartearen garapenean inplikatzen diren herritarrak. Cuando en el corazón de Europa estamos sufriendo la invasión.
Europako bihotzean inbaditzen ari da Ukraina eta giza krisialdi tragikoa pairatzen ari gara, eta abianen balioak inoiz baino indarrean eguneratuago daude, gero eta gehiago dakigu nola egiten ditugun gauzak, eta ez soilik zer egin behar den, baizik eta nola egin behar den, eta gaur egun gero eta gehiago dakigu beharrezkoa dela kontzientzia hartzea, elkarrekiko mendekotasuna dugula, eta lotura dagoela munduan gertatzen den guztiaren artean. Gero eta gehiago dakigu beharrezkoa dela indartzea giza eskubideen eta eskubideen ikuspegia pertsona guztientzat. Herritarrak protagonistak izan daitezen. Etorkizun horretan, nahi dugun etorkizun horretan, herritarrek parte hartuko dute. Inplikatuko dira gizartearen eraldaketan. Eta pentsatu behar dugu nola alda ditzakegun errealitateak, orain beharrezkoak direnak aldatzea. Metodologiak, hitzaldi feministak, enfoke kolonialistaren aldaketa, gure begiraden bidez, interdependentzia beste realitate batzuekiko eta planetarekiko, eta elementu hori guztiek deskonfiguratu behar dute gure izaera eta harremanak edukitzeko modua, eta eskubide guztiak bermatzearen alde egin behar dugu, eskubide guztiak bermatzearen alde pertsona guztientzat. Beraz, erantzukizuna hartzen dugu, eskubideak defendatzearen erantzukizuna hartzen dugu gure gain, eta askotan borondate asko behar ditugu aldaketa hori sustatzeko munduan, eta hori ez dut nik esaten baizik eta gandik. Hala, animatzen zaituztegu lorretatik jarraitzera, erronka asko ditugu, helburu asko ditugu, abagune asko ditugu, eta ideia asko ditugu. Eta pertsonak ditugu batez ere, eta zuek hemen zaudete gizartea eraldatzeko. Uste dut, hezkuntza berebizikoa dela bizitzaren eremu guztietan, eragina izateko, bai orainean, bai etorkizunean. Horrela, aukera izan behar dugu pentsamendu kritikoa sortzeko, pertsona kontzienteak sortzeko eta esteko ahaldunduak eta erantzuleak. Aukera emango dutena gizarte globala sortzeko, mundua eraldatuko duena, nik uste dut abagune bat dugula. Gauza txarrasko gertatzen ari dira, krisialdi batetik atera gara, osasun krisialdi larria bizi izan dugu, ekonomikoa eta soziala, oraindik ere hemen dago, baina gainditzen hasi dela pentsatzen dugu. Gerraren mehatxua daukagu, ez dakigu noiz bukatuko den, badakigu zeintzuk diren bere ondorioak, politikoak, sozialak eta humanitarioak, noski, horiek ezagutzen ditugu eta gai izan behar dugu mundu hobea eraikitzeko. Eta horretarako ez da nahiko hibernatzearekin, hori erraza izango litzateke eta egingo genuke. Baina bakoitzak bere ekarpena egin behar du, gure gizarteak hurbilagoak izan daitezen eta hurbil hori lor dezagun, baina urrun dauden herrialdetan hori lor dezagun. Eta helburua hori da, askatasunik eza, berdintasunik eza, hori da gertatzen dena, konpromisorik ez dagoela. Gaur jardunaldia polita izan da, ezin naiz egon jardunaldi osoan, ezin izan naiz egon, oso konplexua delako, zaila kudeatzea, arista asko ditu eta Ukrainiako krisialdiarekin are zailagoa da kudeatzea, baina badakit gai asko aipatu dituzuela eta horiek jorratuko ditugu hobetzen jarraitzeko, bai hezkuntza sailetik, funtseskoa delako, gizartearen oinarri funtseskoa delako. Hala, gizartei balioa badituzte, printzipioak badituzte, bidezkoagoak eta solidarioagoak izango dira, eta nik uste dut hezkuntza zaila, berdintasun, justizia eta gizarte politika zailarekin batera erronka zoragarria dutela. Guretzat erronka nagusia da eta aurrera jarraituko dugu hori lortzeko. Beraz, nire aldetik batez ere eskerrik asko.